Gaurko eskaratzean zurik ez teu ibiliko. Gatza, gatza eta gatz gehiago. Eta ikusi nahi dezute zer prestatuko dugun? Etorri ba, eskaratzean gurekin. Kaixo denoi, gaur eskaratzean Aitziber Gorosabel etorri zaigu. Aitziber, lehintz gatzagatik zatoz, hori da? Nundik? Bueno, lehintz gatzaga berez herriguneaz gain, inguruan sakabanatutak dauzka hainbat baserri, eta, etxaustegi baserritin ator. Hori da, ezta? Baserriko emakumea eta urtetan, gatzagako Gatz Museoko kide izan zara. Bai. Eta gaurkoan, karo, gu hortara gatoz, gatzarekin kozinatzera. Hori da, zelan ez, gatza ezinbeste gure plateretan. Hori da. Eta zuk, sukaldean ibiltzen zea eta fregatu itxaldezu? Normalian bietatik inbiarri izaten da, ez? Eta tokatzen da, bai. Kasuetan tokatzen da holaxe behitia. Osea, harrikoa ere itezu. Bai, harrikoa ere itzen da. Ondo, Aber, zer kozinatzen duen gaurkoan, eskaratzian? Gaurkoan eskaratzian, gatzagako gatza, baratzean edukitzen ditugun orain udaberri hasierako erremolatxa eta azenario erabiliko ditugu, eta gatzetan tapatuta labean sartuko ditugu. Eta ondoren, horrekin eta sagar eta limoiarekin karpatxo bat antolatuko dugu. Aitziber, esan dizut gatzakin hasiko gehala eta barazkik pasauko izkiazu eta oidanak ekartzen hasiko gea, bai? Erremolatxa adibidez. Hori da, guk hemen gaur barazkia eta azenarioak ere bai, eta pixkanaka hasiko gea gure errezeta prestatzen. Esan dizuegu gaur Gatz Museotik Aitziber etorri dela, gatzarekin kozinatzera, pasa gatza. Eta goazen kontatzera. Zuek gatzagan herri txikia zate ez da? Bai, berez 200 piku biztanle gara. Bai, tamaina politia. Danak ezagutzen zeate? Bai, dano gara ezagunek. Herri txiki inperno handi? Zati baten bai, baina bestalde, danok ezagututa eta behar denerako beti bat egiten badakigu. Komunitate ona, hori da. Hori izaten da, lehen atzekaldean, kamara atzekaldean hori kontatzen gendun, ez da? Hori da. Ze importantea da, bertakoak eta egunerokotasun hortan ezautzen geanak, sare hori egitea, ez da? Bai, ezinbestekoa da, gure inguruen beharrak sortzen die eta askotan jende berria tortzen bada, famili buelta hori ez daukien jendeak, sare hori sortzea, lagun sare hori sortzea. Bai, eta gatza behar dezunen bizilaunari ez, atea jo, eta esan, gatz pitxin bat emango jazu. Gatzagako etxietan inoiz ez da falta gatzik. Eskerrak. Karo, gatza beharreko alimentua izan da, ez? Bere garaian, zuek gatzarekin historiataz asko jakingo dezute. Baina gatzalen soldata zan. Bai, gatza ezinbestekoa zan, beharrezkoa janaria kontserbatzeko, eta horrek bere balioa eman zion, eta diru trukean edo soldataren zera hortan gatza ere erabiltzen zan. Bai, ez da. Eta gatzagan noizik daukazute Gatz Museoa? Aspalditik daukazute? Bai, Gatz Museoa urte askotako jarduera da, oinez neuke esango data konkretu bat, besterik gabe, baino botako neuke horre 25 bat, 30 bat urte bueltan proiektuan hasiera zizala, eta gero jarraitu gendune balde batetik museoko proiektzio horretan, eta bestalde batetik gatzeko izpena, gaur egun egiten den gatzeko izpena. Hori da. Karo, guk gatza erabili behar dugu errezeta hontan, eta zuek irudikatzen ari zate, ze hain naiz ni, gatzarekin ohetxo bat egiten ari naiz. Eta hemen urpikin bat daukat, eta egingo detena da, garai batean lupia eta urraburua gatz kostran egiten zian, labean, eta hemen igual ez daukagu alako itxuraik, baino, kostaldekoak eta egin izan ohi dute. Bai. Guk gatzagan ez daukagu itxasoik, gatza daukau, baino guk
itxuran egingo duguna da, bertan ere ekoizten dituzue, zu baratze zain izan da baita ere, Bai, noski. barazkiak ekoitziko dituzu. Bai, momentu honetan, hori, neguko barazkit eta baratza daukagu, eta, bueno, erremolatxa, zanabrisa, eta danetarikoa daukagu. Hori da. Bueno, guk egiten ari garen hemen da, barazkiak pixka bat uretan pasa, eta hemen ipiniko ditugu, eta kostratxo bat egingo diogu. Orduan, zuk azenarioak, karo, hemen oso garrantzitsua da, pauso hontan, azala mantentzea barazkiei. Eiazuk arbitu bat ola pixkat Bai. eskuekin, inportaz pasaizu. Eta badakizute gure eskaratzian ezer ez dala botatzen, eta guk hauek danak beste errezeta baterako ere gorde egingo ditugula, bai? Aipatu nahi nizuen, zuek ikusten duzu hemen guk, erretilu zabala eta onditxo bat erabiltzen ari garela, baino etxean egin behar balin badezute, akaso ontzi txikiago baten ere gatzapurra bota dezakezute, barazkiak kokatu hemen beti ere osorik eta azalarekin, eta ondoren estali ditzazkezute, bai? Hola kontzia ezpada, baina, bueno, badia kristalezko ontzitsu horiek, zabalxegoak, hortaz, akordau ez daukazutela inungo problemarik etxean egiteko. Listo hauek? Bai, listo hauek. Fenomeno. Hauek erdian kokatuko ditugu, oso ondo. Eta ondoren, azenarioak iskinatan hola jarriko ditugu, porque honek volumen pixkat hartuko du, eta egingo dugu alakoxe zehatxo bat, hola, eta hau motzaxegoa dela, hemen ipiniko dugu. Eta akaso hauek, ez ditugu behar. Hori da, hauek hemen. Baita ere. Bueno, eta Itziber, zuk orduan gatzagan, gatzaren bueltan kontu asko kontatu izango dituzu. Bai, bueno, alde batetik... Gatzaren ez, esan dugu ez, konservazioa, bueno, zuek, ekoizpena egiten dezute, zenbat gatza ateratzen da? Ekoizpen momentuan. Bueno, momentu honetan ekoizten da gutxi gora bera uztaietik eta azaro tarte horretara, erdiaroan holan egiten zen. Gure iturburuak konzentrazio altuenean dagoen momentuan, ez? Eta eguzkia ere beharko da, ez da? Edo bero pixkat, Bueno, kasu honetan, gure gatz lekuan ez da apenas eguzkirik sartzen, zulo baten gaudelako, eta ezetasuneko lekua danez, guke gure lurrunketa sua bitartez egiten zen. Bale, ados. Eta gaur egun holaxe mantentzen dugu. Bale. Gatzagako mendian gehiengo bat mendi publikoa izanik, gure baso kudeak eta bat ere egiten da, eta bertatik jasotzen dugun egurrarekin, jartze ditugu labak martxan lurrunketa hori gauzatzeko. Ados, hortaz, esango konduke herri ekoizpen bat dala guztiz, ez da? Bai, guztiz, bertako lehen gaiak erabilita, hori da, gatzura daukagu eta egiten duguna da, gatzuraren erabilera bat. Hori da, lurrunketa bidez egiten dezute gatz hori solidifikatzea, evaporatzen da ur hori, eta solido hori zuek jaso egiten dezute. Hori da. Hor, gatza badao, badakigu, Himalaiako gatza dao, ez dakit nungo gatz beltza, volkanikoa, ni sukaldaria naiz, baina egia da, gatza kontutan, niri gustatzen zaitela gatzak propietateak eukitzea, baina pixkat osasuntsua izatea, eta ez bestelakoak. Ze kontatzen duzu zuek gatzari buruz? Bueno, gure gatzak kloruro sodikoa den horretatik ere, badauka beste oligoelementu batzuk baita, eta horietako bat da magnesioa. Eta magnesioa da, berez, zaporea ematen duena. Beraz, esango dugu gure... Zaporean, esan nahi dut, janariari edo zaporea pixkat gehitzen diona. Hori da, azkenen gatza da, zaporearen potentziadore bat da. Hori da. Ez da zaporerik duela. Hori da. Orduan gure gatzak, gazitu baino gehiago, zapore hori gehitzen dau, eta orduen... azaleratzen du, ez da, esango genduke. Ados. Eta, esan gehikebe, gatz gutxi hau erabili leikela, ez? Hori da, ez, bai. Eta gure gatzak horretaz gain, badauko potasio eta fosforo eta iodoa eta, burnia,
azufrea, danetariko osagai guzti horiek, eta egiten dugun prozesuagatik da gatz bat eraldaketa gabeko gatza, ez? Hori da, ez da refinatu gabekoa esango genduke. Hori da. Karo, nik beti esaten dizuet, gure ezkatzi hau oso naturala dela, eta naturala izateko prozesu, fintzeko prozesu horiek, aleta ekidina egiten ditugula. Ez? Bai. Hori da. Bueno, guk hau prest daukagu, eta orain egin behar duguna da laberatu. Bai, 180 gradutara sartuko dugu, 40 minutu inguru, ze gure barazki piezak ez dira oso handiak. Orduan, bagoaz labera eta segituan gatoz. Bueno, listo, labetik atata. Ondo? Ikusten dezu ez itxura, ez da? Ja tostau egin da, gatzak labetzen dezunean, badauka alako toke ahumao bakizu, hola, kehetutako ze itxura hori ematen diena, eta hori da guk hemen bilatzen duguna barazki hauek labetu ondoren. Karo, hemen kasua orain da, hau, ez dakiten zuten dezuen, baina gogor xamarra da hola. Eta kontu zibili behar da, barazkiak ez puskatzeko. Zuk nahi zuen? Bai, noske. Oso gustositoa da, hau ja, ikusi. No, bai, emoten da holan apurtu egiten da, ez da? Hori da, gatzaren 1000 forma. Gatzak zer egiten du, eta hau etxeetan 1000 aldiz egin dugu. Zuek ere gatzagan egingo dezute. Gatza zartaian berotu, bai, pañuelo baten bildu, eta estarrira lotu. Eta estarrira. Zergatik, mantentzen duelako temperatura oso ondo. Eta banatu egiteu, bai? Eta hori da hemen guk bilatu duguna. Gatz honek temperatura zirrikitu guztitatik sartzea eta kokzio bat egitea, zoragarria ikusiko dezute. Badakitzuek usaintzen, ez dezuela asmatzen kamara bidez, baino usain ederra dauko. Erremolatxan usaia hola da, ikera herria. Eta, karo, guk hemen azalarekin ipini ditugu, ze bestela gatza barrura sartuko litzateke, eta hori etzaigu bat ere interesatzen. Ai, barkatu, lasai. Ia, Bueno, hemen dauzkau gure erremolatxak eta zenarioak. Aitziber, zu orduan zenarioak inaziko zea? Bai, noski. Hauek uretatik ere pasatu ditzazkezue pixkat soberakinak kendu ahal izateko, bai? Gustorago moldatzeko. Eta orain egingo duguna da zuritu, fin xehetu eta platereratzen hasi. Ados? Ados. Venga, hasiko gea. Bueno, eta zuek, formatuak eta nola izaten dira, porque guk hemen gatza ikera erripila erabili dugu, hemen, bandejan, Kusi? Gatz pila erabili deuna. Bueno, berez, pentsetan dut hemen bezala granelien, erosteko aukera badago. Baina, gero, baditzugu potetsuak, txikixagoak edo tamainakoak, tamaina desberdinetakoak, erosi alizeteko. Bai, nahi, grazia egiten dit, porque badaukaguan amankomunean lagun bat, Aitor, esateunak, abioiean eamateko formatu ideala daukazutela. Bai, ez dauko dudarik. Inguratu jazu potea, eski ikusi mardezute, ze. Hau da, ikusi ze moñoña da, mesedez. Zuen gatza eramateko. Bai, proposa, edozein lekutara, abioian ez baino, elizeteko. kanpinera juteko iruditzen zaitik eragarrizko ona. Bueno, eta edozein lekutara, hori poltzan sartzen dozu, eta inungo gatzik probatu harik, bertako gatza, zeurie dana, eta badakizu zelan egin dauen, ez? Bai, hori egia da, Ez dakit ondo ikusita egongo dan jatetxe baten gatzpotean horbarak ateratzea, baina... Ez ni bakarrik gure inguruko gatza hartzen dut. Egia da, askotan esaten degula, ez? Oso garrantzitsua dela bertakoa kontsumitzea, ezta? Zu baratze zaina izan da gainera, eta, baita ere gaztagilea zara, ezta? Bai, etxean hauntzak ditugu, eta etxerako esnea eta gaztabe egiten dut. Ekoizten dezuzu. Bai. Inguruan, ingurukoei pixkat dastatzera emateko baita ere, suposatzen dut. Bai, badakizu, baserri gueltan beti daz, familia, lagunak, eta, beti dau zein emon eta zein oparitu. Bai, euskeraz hitz polita daukagu, sendia, izaten da, ez da, eta nik usten dut, horri ondo eusten diogula oraindikan
baserri inguru horietan, ezta? Hori da. Etxekoa, etxekonekua, Hori da. ezta? Eta, bueno, han inguruan daren guzti horiek. Bai, baserri jendea dau, eta jende hori, kasu honetan, izen alda sendia bera, baina niretxean jende horrekin aipatzen dugu edozein bizidun, ez? Bai, hori da. Txakur, hauntz, ardi, eta baserri jende hori, ez? Eta astoak ere bai, ezta? Hori da, ze karo. Zenbat eta zenbat asto egongo dira gu baino hobe bizidienak. Bai, nire etxekoak behintzat. Bai, ziur naiz, zure etxekoak ere hala diela. Ze, bueno, ez diegu etekina ateatzen hola zuzenekoa esango genduke, ez da? Bueno, bere lana daukete, ez? Zelaiak garbitzeko desbrosadura gasolina behar izaten du, eta lan egin behar da ordutan. Hori egia da. Eta modu honetara, astoak ere bere lana egiten dabe, beraz, merezimendu hori badauke. Dudaipe. Egia da, hain diela berexiak eta, bueno, pixkat buru horrak, bere zeatan, da, azkenen, familiko buru horrenak igual beraiek izan daikiela, momentu baten, du daiten nik batzutan, baina bai daukate... Bai, danetatik, Claro, eske segunda familien olako gezun, ba. Bueno, ni neube bai, Baserrian lan egiteko eta baserriko gauzak aurrera ateratzeko batzuetan norberak burugo gorra izan behar dau. Tematxue behintzen, bai, ez da? Bai, hori da. Bai, hoi egia da. Jarduna egin behar da. Hori da, bai. Jarduna aurrera ateratzeko behar daue. Fama hoi daukeu, bai. Horri biltzen ge, hau atako nuke, ingo nuke, ez dakin nola, eta hortxe temauta, bai, egia da. Bueno, ikusten dezute, guk, bai baratzean eta bai sukaldean asko temau, baina plater honek ez dauka misterio haundigirik ere, ez? Zer muza izea zuritzen? Ongi, badua poliki. Hemen, egin behar duguna da, karpatxoa montatzeko platertxo bat eta ipintzen jarri. Hemen, baita ere, aipatu nahiko nizueke, ikusten dezu hemen ateratzen den kolore zoragarri hau, bai? Bueno, gatz guzti hau berrerabili egin daitekeela. Eta hori ere garrantzitsua da, ez da? Nik usten dut baserrian ere berdin jarduten dugula. Ez dugu ezer botatzen. Eta gauza baterako balio izan dunak, beste baterako ere balio dezake. Gatza honek erremolatxan zapore pitin bat edukiko du, gozo eta lur puntu hori, eta oso garrantzitsua izan daiteke. Ondo lehortu behar da, ze barazkiak eta ura botatzen dute, baina zuk hau txapagainean jartzen baldin badezu, bandejatxuakin, ondo lehortu eta bertan gorde dezakezu, botetxo batean, adibidez. Edo hankatarako, oain baino de salta izateie ba. Bueno, modan egoten die, horrelako kontuak. Zegatzak gauza askotarako balio du. Bai, modaz gain, bere erabilera dauka, ez? Badauka desinfektante puntotxo hori, eta erlaxatzeko eta balio dau, eta, hankabainuak egiteko, edo olako esfoliante edo, azala pixkat kentzeko, bere lana dauke. Nik sukaldean egiten deten esfolianteiko bena, hau gaina, eman baizu, opari, jartzen dut, gatza, oliba olio ona, eta limoi txorrota da bat. Eta hoi pote baten daukat. Zuko horrekin eskuak igurtzitze dituzu. Eta garbitu. Garbitu, lixatu, eta hidratatu eta ateatzen zaizkizu. Hori da zoragarria. Baina eske nik ez tarriko mina ukitzen detenean, urgatzakin egititut. Nola biltze juzue? Gargarak? Bai, ez da, hoi da. Gargarak adibidez. Eta, eta hankak urgatzetan sartzea, Bai, eta golpatuak dituzunean baita, gatzurak berak laguntzen dau, ez? Golpe hori pixkat arintzen, asaleratzen edo... Bai, kanporatzen, ez da? Kanporatzen, hori da. Bai, gatzak dauzka mila propietate hori egia da. Sukaldean, ikusten ari zate, gaurkoan ari egiten alako gauza kurioso hau, ez da? Ez ez du askotan ingo, nik badakit, ez da errezeta praktikotasunetik begiratzea. Baina, egia da pixka kuriosoa irutu zikola eta esan hau probatzen donak, erremolatxa hau, eta zanahori hau. Guk badakizu zer egiten dugun sukaldean gero azenario honekin? Itxasotik datorren alga batekin jartzen dugu, marinatzen, eta horrek hartzen du itxasoko arrainki baten zaporea, adibidez. Eta orduan guk dauzkagun taldean animali jatorritik jaten ez dutenak izokinketuaren aldera ematen dio ikutxua. Bai, hori ere probatu dezakezute.
Bueno, platertxua hartzen hasi beharko Bai. dugu, ala? Oze, Ongi. eta pitxin bat hasi montaje hontan. Ondo. A ber, platera nik uste hor beran daukeula. Bai. Nik bitartean azenario pare bat hartuko ditut. Eta ikusi dezu hau ahalik eta finen xaflatuko dugula. Eta ondoren, labana moztu, ze erremolatxak tintatzeko ere balio du. Egingo duguna da, pixkat horrela, alboka moztu azenarioa, luzexego egiteko. Ados? Eta horrelaxe lortuko dugu, karpatxo hori montatzen jutea. Zuek agurtzane herrian zenbat gauzatan ibiltzen zat, esan nahi dezu Gatz museoan ibilizea, eta baratze zaina ere bazea, baserritarra, eta hor taldekatuta egongo zate, baina zuen komunitatean zenbat gauza dauzkazute, Gatzagan inguruan. Bueno, bota digun beste herri batzutan hainbeste ez, baina gutxi izanik batzutan koinziditzen dozu talde askotan egotea, ez? Guraso sarenean, guraso elkartean, emakume izanik talde sorgina den emakume taldean, abeltzain taldea badau, jubilatu taldea badau, eta gero... Guaindik etzea jubilau. Ez, ondionez. Guaindik talde hortan ez zaizu tokau, egotea. Ez nago hortan, ez nago. Hori da, baina tokatuko zaizu. Esperantza horrekin geratuko gara. Hori da. Eta, alaxe hainbat talde ditugu, ez? Bai, ez da. Eta gero herri ekimena suposatzen dauen edozein proiektu, edozein ekintza egiten dienak parte hartzen dugu horietan. Bai, azkenean ikusten dut herri txikietan gertatzen dara kasuistika hori nun denok denean egoten gera, ez? Pixkatxo bat. Hori da. Eta denok ezagutzen gea, eta bestearen beharrak ere ezagutzen ditugu, ez? Bai, gure herriak zerbait egin nahi izaten danean eta deialdi bat eginda jendeak parte hartzen da orokorrian, ez? Bai, ze polita dan hori, ez da? Deialdi bat egiten dezunean jendeak erantzutea, ez? Bai, hori da. Bai, hori azkenean, gatza bezala, ez? Denerako balio dula eta Gatzagako herritarrak ere denerako balio dezute, sobra ere. Saiatzen gara behintzat. Hori da, ez da? Herria egiten dozu herritarrekin eta kasu honetan guk hori barneratute dauko, ez? Bai, ez da, ze ondo. Gu hemen ari gea gure karpatxoa montatzen, karo, azenarioa nahiko gozoa da, remolatxa ere bai. Baita? Orduan, niri gustatzen zait beti teksturak, ez, aldatzea, zaporeak ere denetik egotea, eta gaur sagarra sartu behar diogu. Ze oraindikan, lehengo guztako sagar erdi ximeloia dauzkagu, pixka bizia dira orduan, pasaiazu sagartxo bat, eta hasiko gea sagar hori ere mozten, eta gero atondu bat, bere xixamarra, pixkat eksotikoa, Ongi? Ze azkenean, bertakoa dan guzti honekin ere, batzutan oso ondo kombinatzen dugu, bertakoak eta hanguak, ez? Eta niri gustatzen zait asko, adibidez limoia sartzen dio danean zerrei, soja saltxa jarri detor. Zuk kontsumitza aldezu? Ez naz, salea. Etzea oso zalea. Bai. Soja saltxa egiteko gatza da gauzarik ia garrantzitsuena baita ere. Ze azkenean sojaren hazia egiten dena da gatzetan fermentatu. Bai, hola badauz, ez? Hainbat saltza, arrainak egindako garun saltzak, eta, badaude hainbat eta hainbat, ez da? Hori da. Garuma gainera, berez, lenguan, zuk aipatu zen duen, eta hori oso interesgarria, nik garuna ezagutzen nun, hori da arrain tripakiekin eta buruekin, erromatarren garaian egiten zen, hori, hartzitu bat. Hori da. Gatzarekin, hori dena beratzen jartzen zen, hartzitu egiten zen, eta hortik saltxa bat ateratzen zen. Hori da. Baina garum aipamena nora doa? Kontatuzuk hori. Garuna erromatarren garaitik datorren zera horretan, hor Getarien eta aurkitutako hainbat lekutan egiten zen, eta
berez gero frantsesak, sukaldari frantsesak gero garatu zauien igual beste modu batera. Bai, bueno, nik ez dakit ze punturaino hori dan egia, ze frantsesen gatikan dena beraiek asmatu Agian, bai, dute. hori ere egia da. Eta nik nire dudak dauzkat, hori egia danik, baina, bueno, bai, ondo, Bai, ados. berez, beraiek, edo agian beraiek geratu ziren Beraiek geritu ziren, zera beraz, horrekin, ziur, ezta? ni ziur naiz, bai, ez. Bai, Bai, bai. eta bueno, beraien sukaldaritza nahiko famatua da garunaren erabilera, berez antxine barazki sei eta jaten zituzten barazki sopa hoiei eta Bai. sapore hori gehitzeko Ikutxu bat, ikutu bai, hori nahiko emateko. potentea da, oso aromatikoa da, eta zaporea Bai, zapore ere oso fuertea oso dauka. fuertea dauka, baina konzentratu gisa erabiltzen da. Bai, hori da. Orduan, hori da. ere ulertu behar dugu, garai batean nun oskaiurik etzegoen eta gauzak Hori da. behin harrapatuta hori mantentzea denboran ze zaila zen, Hori ez? da, hori da. Eta hortik dator gatzaren erabilera, kontserbante modua. Bueno, hau zan beste era bat, ez? Hori da. Tripaki horiek aprobetxatzeko Aprobetxatzeko. eta zapore potente duen zeo zer. Karo, ez da zaporea bakarrik. Horrek propietate pilo bat edukiko zitun. Bai, noski azkenean, hartzidura horretan sortzen dian Bai, zapore eta hainbat, tekstura bai, eta enzimak, hor ez, daude, ez? vitaminak, edo, bueno, izango Hori da. dira, ez? Ez jagu Hori da. nutrizionistak, ez dakigu Ez, oso ez ondo, dakit, baina hori da. ziur gauza asko oso interesgarriak daudela, bai. Eta, bueno, eta garum ordun baziran toki espezifiko batzuk, ez? Bai, zeuden leku konkretu batzuk non bertan egiten zituzten eta bueno, normalian arkeologoek eta bilatzen dituzte, aurkitzen dituztenean espazio horiek, izaten dira arrizko espazio batzuk, zulodunak eta bueno, bai, leku Interesgarriak, identifikatzen ezta? dienak, Bai, hori hori da, da, bai, hori da. bai, bai. Eta, bueno, azkenean, gaur egun albaolak dauden bezala, lehen egongo zian alako, ez, espazio da, horiek, bai. garuma egiteko, Bai, eta... eta gatzaren gazitu egiteko. Hori da, ezta? Bai, imaginatu ze izango zen euskal kulturataz, bakaia gazitua ez bazan egongo. Hori da. Akabose, Hori da. ez dakigu ezer egiten gu, bakaia horren gabe. Bueno, gure platera ia bukatu dugu, honek kontraste ikutxua emango dio, eta orain atondu egingo dugu, ezta? Ongi. Vale. Limoia zure kontu, moztu, eta egingo duguna da, hementxe, pixka bat limoi zukua ipini. Ongi. Bai? Hemen, ala ere, igual hau pixkat, ura eta gatzarekin geratu da, eta egingo dugu pixka garbitu. Horrelaxe. Ederki. Eta, karo, hemen ikusten dezute guk ontarako ikeragarrizko barazki pila labetu dugu lagatzetan, baino jakin zuek hau, barazki hauek adibidez pasta batekin jan nahiko bazen ituzke ikeragarrizko zapore konzentratua dutela baita ere, orduan hauek azaleta guzti tapertxo batean eta hozkailuan gordeko bazen ituzte, lasai asko iraungo dizuete 4 egun, bai? Eta hortik egin ditzazkegu barazki salteatuak, saltxa bat egin dezakegu, humusa egiten badezute garbantzu pote batekin, hartu erremolatxa eta dena batera nahastu, ez? Aha. Eta hortikan hainbat eta hainbat plater atera ditzazkezute. Orduan, hemen aizea zuia, limoiakin tope, erabiliko dugu baita oliba olioa eta soja saltxa pikin bat erabiliko dugu atondu hau egiteko. Gatza ez diogu ipiniko, atonduari. Nahikoa badauka. Nahikoa badauka barazkiak eta soja saltxak ere izaten du. Hortaz, hemen atonduak ez du ibiliko horrelakorik. Da. Eta nahi izan ezkero, neri okurritzen zait baita ere, berde pixkat eta ez, freskotasun pixkat ere, ipini dezakegula. Eta hori nola egin dezakegu? Erremolatxaren ostoak, azelga osto itxura ederra daukate, eta horrelaxe erabiliko ditugu. Ez ditugu asko behar, Ikusten dezute holaxe, hemen bildu, ostoaren, itxusigoak dien zatitxoak akaso kendu, eta hemen hola bilduta, suabe moztuko ditugu. Zukor olioa ekartzen balin badezu, Bai, eta soja saltxa, oso ondo. Gero gukau, gainetik pixkat ipintzeko, ezta? Ongi. Nik hau, karo, orain ja, hemen udaberri hasiko da, laster ja hola badauzkagu eguzki printza hauek, ezta? Eta esaten dugu, eske ja, behar ditut gauza preskogoak, ez? Bai, bueno,
eskatzen dau, ez? Eskatzen du, giroak. gorputzak ja eskatzen digu pixka freskotu, eta batez ere, neguko gixau hoiek eta pixka alde batera utzi, eta beste barazki edo beste osagai batzukin prestatutako gauzak, ez? Egitea, hori garrantzitsua izatea. Bale. Bueno, guko holaxe jarriko dugu, eta hau, nastuta, hasiko gea ja, laster, enplataua egiten, esaten dioguna, platereratzen, eta ikusiko duzute, ze zoragarri gelditzen den, hauan, probatu egin barko dugu. Noski. Txorrotada eta txorrotada. Da seitun, hemen bultan gea. Bueno, Aitziber, gure karpatxa montau deu, Ondo? tita, hau gainea berreunentzako indeike. Bai, noski. Gatzaga guztiako prestau, Hori da. hola bandeja politetan, enplatatzen euki. No, Baten bat, goitzutega, solako afari baskari popularra ondizek itzen, parrilla da sinisten itzen, dizu. Hoi da, gatzakin ezta? egingo dugu. Hoi da, Dana sartu, bueno, piperra hotx pitin bat botako jo, ezta? Bai. Gatzan laungarri, Ondo. botala pitin bat. Hemen ikusten dezuet deneti daukeula. Gatza, egostekon. Gatza, ozpine, piperra, eske denetikan, gozo puntue, eta nik ikusten dut platerare txukuna eta politia gehiatu dela, ezta? Bai. Bueno, ikusten dezue, ze erresa dan, zenbat aukera ematen dizuen horrelako barazki plater bat prestatu alizatea labekada batekin, niri hori beti gustatzen zait, Hori da. labekada batekin. Eta bueno, hemen, erremolatxa nosto hauek ere, ze politiak eta txukunak gilditzeian, eta bueno, emango digute, ikutxu belar, ez? Ikutxu freskotasun hori, eta ze goxoak gehatuko dan. Itxura ederra dauko. Politia dauka, Oso, ez? bai. Nik uste ja probatzea bakarrik gelditzen zaigula. Hori da, ondo. Eta gatzagara jutea, gatzmusea, Gatzmusa ikustera, hori da. ezagutzera, eta Hori da. bisitatxua egitea handikan. Bueno, eta herria esagutu, eta... Zoragarria da, Hori oiegia da. Hori da. Bueno, hemen ezkatzean, gonbidauta zarete, platera egin, gatzagara etorri, eta guia probatzea goaz. Urrun arte.